Bari mutur beretik tiraka jarraituko dugu, sakon dezagun beste esperientzia batean, ikaste prozesuan ahozko gaitasunak, hori izaten ari baikara, kalitatezko komunikazio bat lortzeko duen zentralidadea zarituko gara, eta are gehiago ahozkotasunaren kalitate horri begira eta kalitatezko komunikazio horri begira etxeko eta eskolako hizkuntzak zertan bat etorri ez daukatenean. Ze behar, ze hutsune aurkitu dira komunikazio hori arrakastaz burutu dadin. Eragiten egitasmoa proiektu ezagutuko dugu, Edurne Apalauza eta Leire Ubani datoz jarraian, San Fermin ikastolako hizkuntza proiektuaren irakasle arduradunak. Zatozte beraz, Edurne eta Leire. Entzuten da? Egunon. Bai? Bai, ez da? Bueno, egunon guztioi. Lehenik eta behin, mila esker jardunaldi honetan parte hartzeko gonbidapena luzatzeagatik. Eta gaurko honetan prozesu bat azaltzera gatoz, batetik prozesu kolektiboa izan dena, beste hainbat ikastolarekin batera egin dugun lana izan baita, baina baita barne mailako prozesu bat ere, gure ikastolaren baitan egin izan dugun prozesua da. Etengabe moldatzen ibili behar izan gara, ez? Besteak beste aurre ikusi ez genituen egoera batzuk suertatu direlako, pandemia bat izan dugu tartean. Eta horrek etengabeko diseinu bat eskatu du, baina beti ere arretagunea garbi izanik, ez? Gure arretagunea euskararen erabileran eta kalitatean eragitea izan da, eta giltzarri izan dugu prestakuntza gogoetatsua, bai? Orduan, gaurko saioa modu honetan egituratu dugu, lehendabizi abiapuntua edo azalduko dizuegu, nondik edo zertaz heldu ginen eragiten proiektu horretara, zer den, zenbait gako emanen dizkizuegu elkarrekintza didaktikoaren inguruan eta prestakuntza gogoetatsuaren inguruan. Jarraian prozesuaren azalpen labur bat egiten edo saiatuko gara, bai prozesu kolektiboarena, bai gure ikastolako prozesua, eta ondorio labur batzuk emanen ditugu. Bueno, San Fermin ikastolatik gatoz, eta Iruñerriko ikastola da, Zizur txikian kokatua dago, baina Iruñerri osotik etortzen zaizkigu ikasleak. 4 lerroko ikastetxea da, 3 urtetik 18 urte bitarteko ikasleak hartzen ditugu, aurrezkuntzatik ikasita, batxilergora arte, bai? Orduan, gure ikastolan beste hainbatetan bezala, ikasleen ahozko gaitasunak eta kezkatzen gintuen, eta ikusten genuen horrek ere eragin zuzena zuela erabileran, ezta? Orduan, hortik abiatuta, eta gu geu ere hizkuntza proiektu taldean edo hasi berria ginela, nolabait ere ikusi genuen aukera bat eragite programan sartzeko. Uezik eta ikastolen elkarteak prestatutako proiektu edo prestakuntza bat zen. Eta 2019 urtean hasi ginen, eta beste ikastola batzuekin batera abiatu ginen. Beste ikastolak, Armentia ikastola, Gazteizkoa, Anderdeuna, Anoetako herri ikastola eta Urretxindorra ikastola, aritu ginen. Zein izan zen gure arretagunea, kezka horretatik abiatuta ikusi genuen nolabait ere fokoa jarri beharra genuela hizkuntza irakasteko eta ikasteko bide horretan. Horretan jarriko genuela fokoa. Eta dakigun bezala, hizkuntzan trataera bateratua eta integrala da gure helburua, testu inguru edo egoera komunikatibo errealitan oinarritu behar dugula, testu generoetan oinarritu behar dugula, eta eragiten proiektu honetan bereziki arreta jarri dugu elkarrekintza didaktikoetan. Hau da, elkarrekintza ikaste eta irakaste prozesuaren ardatza dela ikusi dugu edo elkarrekintza didaktikoaren potentzialtasuna ikusi dugu. Hain zuten ere horietan guztian eragiteko. Hor gertatzen baita benetako ikaskuntza, irakasle, ikasle eta ikasleen arteko elkarrekintza horretan. Orduan, ene bada, binaka pasatzen ditu edo. Eta jarraian zenbait gako emanen dizkizuegu elkarrekintza ari garenean, zeren inguruan ari garen kokatze aldera. Gure eguneroko jarduna
pentsatze dut, hemengo asko behintzat irakasleak izanen garela, gure eguneroko jarduna elkarrekintzaz betea dago. Edurnek aipatu den bezala, ikasleen arteko elkarrekintza, irakasle eta ikasle arteko elkarrekintza, irakasleon arteko elkarrekintza ere bai. Orduan, nola atera etekina elkarrekintza horiei benetan gure ikasleen hizkuntza gaitasuna garatzeko, ez? Eta kontutan hartu behar dugun lehenbiziko gauzetako bat da, gelan hizkuntza erabiltzea bera ez dela nahikoa. Horretarako irakasleok intentzionalitate argi bat izan behar dugula, ez? Baldintza egokiak eskaini behar ditugu, benetan ikasleen komunikazio gaitasuna garatzeko. Eta horretarako oso garrantzitsua izanen da, gelan ematen diren elkarrekintza horiek diseinatzea. Argi dago, gure eguneroko jardunean dena ezin dela diseinatu, baina zati batzuk edo jarduera batzuen atal batzuk diseinatuz gero, horrek ja modu kontziente batean kokatzen gaitu eta eragina izanen du. Eta horrek ere bermatuko du gelan ditugun elkarrekintzak emankorragoak izatea. Ezin dugu ahaztu elkarrekintza bera fenomeno konplexua dela. Gutxienez 3 dimentsio hartzen ditu bere baitan. Soziala, gela ulertzen dugu toki sozial bat dela, ikasleen arteko harremanak daude, gure harremana ikasleekin, eta besteak beste identitateak ere eraikitzen dira. Bigarren dimentsioa kognitiboa litzateke, hizkuntzak pentsamendua garatzeko balio du eta ezagutza eraikitzeko ere balio du, eta zentzu horretan bereziki garrantzitsua da hizkuntzaren lanketa honi, hizkuntzaren lanketa honetan fokoa jartzea, eta bestetik dimentsio linguistikoa ere hortxe dugu, ez? Hizkuntza konpetentzia zehatz batzuk eskuratzearekin loturikoa. Zentzu horretan, elkarrekintza bera landu beharko dugu eta gure jardun horretan helburuetako bat izatea komeni da, ez? Ikasleak gaitzeko, elkarrekintza edo tresnak emateko ikasleei elkarrekintza horretan aritzeko. Eta bestetik, kantitateak egia da ez dakarrela kalitatea, ezinbestean, baina kantitaterik gabe ez dago kalitaterik. Orduan, ikasleak hizketan jarri behar ditugu, aritzen ez denak ez baitu ikasiko, eta hitz egiteko tarteak eman behar dizkiegu. Aritzea ezinbestekoa da, eta aritzeko momentu horiek, diseinatzen ditugun neurrian eta aukeratzen ditugun neurrian, eta kontziente garen neurrian, gaitasun hori hobetzen joanen da. Eta kalitatea ere, zuzentasuna baino gehiago dela, ez? Kalitatea izango litzateke, esparru desberdinetan aritzeko gaitasuna ekitzea edo. Bestaldetik, ikasleek arloko jakintzak eta eraikitzeko, arlo horretan beharko duten hizkuntza hori landu behar dute eta menperatu egin behar dute, eta zentzu horretan, azalpena eta argudioa dira testu generorik nagusienak, oinarrizkoenak. Bestaldetik, irakasleok, ikasleen artean dugun eleaniztasun hori aitortu egin behar dugu, eleanitzak direla aitortu behar dugu, eta horretan aniztasun handiagoa daukagula, denek ez daukate hizkuntzarekiko atxikimendu bera, eta denek ez daukate erraztasun berbera, hizkuntzarekin. Horrekin ere, jokatu behar dugu, eta hori onartu behar dugu, eta hortik abiatu. Eta funtsezkoa dena azkena estrategia eta erabaki kolektiboak hartu behar ditugu irakasleen artean hontan aritzeko. Bakoitzak gure moduak ditugu, baina gauza asko egiten alditugu komunean berdin eragiteko. Bestaldetik dugu praktika gogoetatsuaren autua. Aipatu ditugu bi lanildo nagusi genituela, ez? Batetik elkarrekintza didaktikoaren diseinua, lanketa eta bar, baina lanketa hori nola egiten genuen aztertzeko praktika gogoetatsuaren autua hartu genuen kolektibo bezala, ez? Praktika gogoetatsua metodologia bat da, baina eraldaketa prozesu gisa ulertzen du irakasleon prestakuntza. Teoria eta praktika uztartzen ditu, irakaslearen errealitatetik, beharretatik abiatzen da, eta irakaslea bera bere prozesuaren agente aktibo bihurtzen du. Prozesu zikliko bat da, hasteko irakaslearen egunerokoaren azterketa egiten da, praktika horren inguruko teoriaren ekarpena dator, diseinua, gelaratzea, gogoeta bat, eta berriz ere
hasierako azterketa horretara itzultzen gara. Beraz, gure praktika bera aztertzen dugu hobetzeko asmoz. Horretarako garrantzitsua da ebidentziak jasotzea, eta ebidentziak jasotzeko tresna garrantzitsu edo esanguratsu bat bideoa da. Orduan, bideo baten bidez jasotzen ditugu gelaratzeak, eta gero bideo horien inguruko gogoeta autokonfrontazioaren bidez egiten da. Banaka, beti bidelagun baten laguntzaz. Banaka, binaka, ala taldean egin daiteke gogoeta hori, solasaldi moduko bat da, baina beti ere epairik gabekoa. Hau da, praktika hobetze aldera eta ulertze aldera bideraturiko gogoeta bat da. Bueno, eta prozesua, azkeneko 3 urtetan egin dugun prozesua azaltzen saiatuko gara, baina urteak lerroan jarri ditugu, baina egia da prozesua biurgenez beteta egon dela, ikusiko duzuen bezala. 2019-20 ikasturtean hasi ginen, UEtzikoekin eta gainontzeko ikastolakoekin, eta haiekin egin genuen elkarrekintzaren marko pedagogiko hori eraiki eta guk ezagutu eta mamitu. Eta horrekin hasi ginen gure lehenengo gure ikastolan eratze lanak egiten. Ez dugu aipatu aurre hezkuntzan eta lehen hezkuntzan hasi ginela, eta gehien bat hor egin dugula lana, nahiz eta helburua ikastola guztian eragitearen. Orduan horra hasi ginen lehendabiziko eratze lana egiten maila jakin batzuetan, 2. eta 6. mailan konkretuki. Eta irakasleekin elkarrekintza didaktikoaren gaia lantzen hasi ginen. Eta lehendabiziko diseinu batzuk eta galaratze batzuk egin genituen, eta grabaketak egitera animatu genituen. Eta baten bat animatu zen. Ez genuen lortu gure proiektua erabat gorpuztea, baina hasi ginen irakasleengan kontzientzia pizten, jakin mina sortu zen, da zerbait eragin genuen. Eta pandemia etorri zen, asko lagundu zigun, ezta? Eta, plana aldatu behar izan genuen, egokitu behar izan genuen, eta, ikasleekin hasia ginen, bideo deien bitartez talde txikietan gauzak egiten, eta guk diseinatu genituen saio batzuk, eta zeinetan hor elkarrekintza hori diseinatu genuen, eta horien bitartez nola lagundu ikasleei, bere berbaldia osatzen, eta bar. Eta, egin zituzten, eta autokonfrontazioen zera lerro hortan, praktika gogoetatxuan trebatzeko ere, guk egina genituen gure saioen grabaketak, eta guk egin genuen ekarrekin autokonfrontazioak, nire saioen autokonfrontazioa online egin genuen, eta elkarrekin bizi genuen zertzen autokonfrontazio bat, zertzen autokonfrontatzaile bide lagun izatea, elkarrekin egin genuen, esperientzia hori ezinbestekoa genuelako, gero hori zabaldu nahi genuen, ezta? Ondoren, urrengo ikasturtean, 2021 ikasturtean, UEtzetik eta proposatu ziguten proiektu honetarako talde eragile bat sortzeko ikastolan. Kontatuko dizuet, ni momentu horretan, ikastolako hizkuntza proiektuko arduraduna nintzen, talde berean haur hezkuntza eta lehen hezkuntzako zuzendari pedagogikoa nintzen. Orduan, ikastolako zuzendaritza taldeko partaide nintzen, eta gure ikastola lerrokoa izanik, ziklo bakoitzean 15 bat irakasle ditugu, orduan badugu ziklo bakoitzean koordinatzaile bat. Orduan, astero biltzen nintzen ni LH aurrezkuntzako zuzendari gisa 2. zikloko koordinatzaileare nintzen, eta aurrezkuntza lehenengo ziklo eta 3. zikloko koordinatzaileekin astero neukan bilera bat, baina hori gure eguneroko kudeaketarako eta bestalde, izpro taldean, ni nintzen arduradun nagusia, eta nirekin Leire, LH-ko irakaslea, eta beste neska bat, 2. hezkuntzako irakaslea genuen. Eta haiekin ere, astero edo 2 astetik behin, bilera bat egiten nuen. Eta orduan, talde eragilea egitea proposatu zigutenean, eta nintzen ere gure helburua zalako, irakasleen gana iristea, irakasle guztiak grabaketak egiten animatzea, eta haiekin autokonfrontazio saioak egitea, ezinbestekoa genuen gure indarrak edatzea, eta sare bat egitea. Orduan, koordinatzaile taldea integratu genuen eragiten proiektuan, eta talde eragilea sortu genuen horrela.
Eta honela, izproko bileratan pentsatzen genituen proposamen, ideiak eta ekintzak, koordinatzaileekin konpartitu egiten dituenik beraiekin euskan bileretan, eta hor antolatzen genituen jarduerak dinamizazio lan desberdinak egiteko, eta bar. Orduan, lehendabiziko lana izan zen tertulia dialogiko batzuk egitea. UESiko adituek, hor ikusten dituzue Carmele, Neri, Idurre eta Xavier, karagarriak izan dira guretzat, haiek prestatu zituzten hainbat bideo, elkarrekintzaren marko pedagogiko horri buruzkoak, ezta? Eta orduan, bideo horiek baliatuta, ziklo bakoitzeko irakasleek, hainbat saiotan, 3 tertulia dialogikotan, gaia aztertu zuten. Eta elkarrekintza didaktikoaren marko pedagogiko hori landu egin genuen ziklo guztietan irakasle guztiekin, baina hori, talde eragilekoek egin zuten dinamizatzaile lan hori, bai? Orduan, saio horietan, helburua izan zen, saio horien bukaeran edo tertulia horietan zehar, elkarrekintzaren dekalogo moduko bat sortzea. Orduan, ziklo desberdinetan sortutako ideiak edo dekalogoak kontuan hartuta, gure ikastolako dekalogoa sortu genuen. Pizkat zer egingo dugun elkarrekintza hori aberazteko. Eta, hortik abiatu ziren ere, eman genizkien elkarrekintza diseinatzeko tresnak, hor dutze, kanba bat, eta hasi ziren diseinatutako zenbait jarduera eta grabatzen, eta hasi ginen, beti ere asko errespetatu dugu bakoitzaren erritmoa eta orduan, nahi zuenak grabatzen zuen, nahi zuenak egiten zuen autokonfrontazioa, eta poliki-poliki joan gara, gero eta gehiago joan dira animatzen, oda kutsatu egiten da, hori positiba da. Eta, horrela hasi ginen gehien bat. Eta, talde eragilean dauden koordinatzaileek ere, bere klaseak eta dituztelako, haiek denek grabatu zituztela beren saioak eta denek egin zituzten autokonfrontazio saioak, autokonfrontatuak izan ziren, aldi berean, beraiek ere trebatu behar zutelako gero bere ziklotako irakasleekin autokonfrontatzaile izateko. Ez dakit ulertzen den. Iruditzen zitzaigun klabea zala, gakoa zan irakasleak seguru sentitzeko autokonfrontazio saio bat egiteko, ezinbestean zutela konfiantzazko pertsona batekin egotea. Eta koordinatzailea gertu gogoa izango zen gu baino. Hori izan pizkat ere helburuetako bat. Iazko ikasturtea guretzako oso ikasturte garrantzitsua izan zen, benetan proiektuak indarra hartu zuelako ikastolan eta iruditu zitzaigulako benetan edatzea lortu genuela. Hor ikusten dituzue hainbat pieza, eta aurreko 2 urteetan zehar jasotako tresnak, baliabideak eta uztarturik, benetan lehendabizi guk talde eragile bezala, geure burua aldundu genuen, gai sentitu ginen gure ikastolako bide horri propioa marrazteko, eta horrela hasi ginen ziklo bakoitzerako helburuak marrazten, ikasturte honetarako helburuak marrazten. Beti ere ziklo bakoitzaren egoera kontuan harturik, eta helburuak ere desberdin markatuaz, ez? Ziklo batzuek benetan denbora gehiago zeukaten arreta honi eskaintzeko, hor sakondu genuen, eta beste ziklo batzuetan aldiz, helburu txikixeagoak markatu genituen, baina beti garrantzitsua iruditzen zitzaigun ziklo guztietan zerbait egitea, ikasturte guztietan benetan ikastolan edatzea nahi baldin genuen. Lortu genuen gure plangintza horretan momentuan zikloetan zauden proiektuekin uztartzea. Orduan, gero zehatzago azalduko dizuegu, baina hau egia da giltzarria izan zela, benetan ziklo bakoitzak proiektua ere bere egiteko eta fokoa elkarrekintzan jartzeko, izan matematiketan, izan irakurketa idazketa prozesuan, baina zehar lerro bezala planteatu genuen ziklo bakoitzeak momentu horretan zeukan proiektuan. Eta bestetik, praktika gogoetatsua ere guretzako oso garrantzitsua zen proiektuaren ebaluazio bat egiteko eta irakasleak ere euren prozesuaren jabe egiteko, ez?
Bestetik eta gure azkeneko lana izan zen etorkizuneko erronkak irudikatzea eta ahozkoaren inguruan ari gara, ahoz komunikatzeko gaitasunaren inguruan, eta horrek ezinbestean ebaluaziorako behar bat ere sortzen zuen. Orduan, hori gure hurrengo erronka da, ahozkoaren ebaluazioan nola eginen dugun, eta nola sistematizatuko dugun ikastola mailan, noiz eta nola eginen dugun ahozko jardunaren ebaluazio benetan sistematiko bat, eta nola gaituko ditugun irakasleak hori egin ahal izateko ze momentutan, eta ze tresna baliatuko ditugun horretarako. Leirek aipatu ditue, ziklo bakoitzean saiatu ginela egokitzen, pixkat ziklo bakoitzean non zegoen ikusi, eta hortik eragiten proiektua nola txertatu genezaken ikusi. Eta kontatuko dizuegu bigarren ziklokoa, bai? Bigarren zikloan, matematikan irakaskuntzarako eta, erabaki genuen, Innovamat txertatzea. Innovamat, matematikak irakasteko beste proiektu didaktiko bat da. Eta, berrikuntza hori egitera animatu ginen. Eta orduan, hor ikusi genuen, aukera bat, nolabait ere, material berria txertatzen genuenean, beharra genuela alde batetik matematikaren didaktika eta matematikaren arloa lantzea eta horren barnean hizkuntza matematikoaren gaia eta beste aldetik ziurtatu behar genuela baliabide berri bat sartu genuelarik gure ikastolan denok modu berean egite hori bermatu nahi genuela, hori bazkenean bakoitzak bere gela sartu egiten da eta bakoitzak bere modura egiten du, eta ziurtatu nahi genuen denok modu beretsuan implementatzen genuela Innovamat proiektua, bai? Orduan, bi helburu horiekin, pentsatu genuen, eragiten proiektutik lagunduko genituela, nolabait elkarrekin erabaki horiek hartzen, alde batetik hizkuntzaren didaktikan, matematikaren didaktikan, eta horren barnean hizkuntzaren lanketa, eta beste aldetik erabaki kolektibo horien bitartez, denok elkarrekin aurrera egiten, adostasunak lortzen. Orduan, abenduan, ikasturte hasieran, lasai utzi genituen programa hori ezagutzen, eta lanpetuta ibili ziren gidak irakurtzen eta gelara joateko prozesu hortan eta Innovamat ezagutzen. Eta abenduan proposatu genuen, urtarrilan egingo zuten saio horietako bat diseinatzea, saio horretan elkarrekintza hori diseinatzea. Eta orduan, hala egin zuten, beraiek diseinatu egin zuten saio bat, eta saio hori grabatu egin zuten bakoitzak bere gelan. Orduan, irakasle 3. mailakoek saio berdina grabatu zuten bakoitzak bere gelan, eta 4. mailakoek ere bai. Eta orduan, urtarrilan horiek grabatu ondoren, hasi ginen, banakako autokonfrontazioak egiten, irakasleak banaka Leirerekin ziren gehien bat, egin zuten autokonfrontazio saioa, bere saioari buruzko gogoeta. Eta horren ondoren, martxoan, egin genituen talde autokonfrontazioak. Hau da, hor ikusten da argazki batzuk jarri ditugu, hor ikusten da adibidez, Leire, pasaren urtean 4. mailan zegoen, irakaslearekin autokonfrontazioa egiten, ordenagailuan aurrean elkarrekin bideo hori ikusten. Eta hor ikusi daiteke, zikloko irakasleak elkartu ginen 2 uneetan, Martxoan ingenuen 4. mailako saioak ikusi genituen elkarrekin, zati txikiak, eta praktika gogo eta egin genuen elkarrekin, eta maiatzan 3. mailako saioekin egin genuen, baina ziklo osoa hor zegoen eta erabakiak elkarrekin hartu ziren. Bale, azkar. Taldeko autokonfrontazio horietan, gure helburua zen irakasleendako ere lehendabiziko hurbilpen positibo bat izatea, atsegina eta benetan esperientzia esanguratsuak bizitzea haien errealitatetik hurbil eta haien saioak ikusten ari ginen elkarrekin, aukera berriak ikusi, nola hobe genezaken saio zehatz hori, eta guri ere interesatzen zitzaigun irakasle taldea ere ohartzea, benetan taldeko autokonfrontazioek zer nolako potentzialitatea duten gaietan sakontzeko eta haien prestakuntza propiorako eta benetan gure eguneroko jarduna hobetzeko.
eta ikusten du, horiek irakasleen esanak dira, ez ditugu moldatu, bukaeran esan zizkigutenak, gogo eta jarriko diguzu favorez, hor entzunen dugu Gabrielek esan zuena, bigarren talde autokonfrontazioaren aurretik uste dut izan zela, ezta? Hori da bigarren bideoa, lehenengo jarriko dutela bestea, ez dakit, irakasleen esanak. Bai, egia da batzuk ez. Bai, hau da, Ainoa... Aurkitzen eta utzialdik, pertsonan arabera, uzten bai ez gu azaltzen ongi, baina bestatzuk hasten dira, ez? Orduan dara beskat bidatzea, edo matea esan duzun eskura justu itzori, nahi itzori, ongi dagoela, kasu, ez? Eta, askotan gainera, erantzunak dira arrazoitzearen inguruan, beste batzuk adibidez ari dira, erronketan eskatzen diraen, beste azalpen mota batzuk, adibidez geometriaren inguruan, eta baranean non arrazoitzea ez den hain garatzua, bezik eta asaltzea, nondik begiratu, edo nondik lotzen den, edo ez beste euskara motoa berden. Komunikazioan oinarrikoa dagoena, eta ez da hain arrazoiketa eta froga, ez dakit, tiranean bi kontzeptu oso desberdina. Eta errezago egiten da, lantzea hizkuntza komunikazioan ez eta relazioneketan, ez? Hori da. Eta hemen, ari diozu eskatzen, beste arrazoitzea modu zuzen batean, orduan, Eta ez da berdina matematikan arrazoitzea edo ingurunean arrazoitzea edo azalpen matematea ingurunean, ez? Ez dakit bizitun batean inguruan, edo matematiketan beste azalpen matematea duan. Azalpenaren atzean gauza asko daude, ez? Eta eskatzen ari garena ez da berdina eta igual horren inguruan ere entzatzea ongi dago. Eta gauza nera, gaur egin dugu berritasuna eta berritasuna berkantemos. Orduan horrek errezagoa da, ez formula da. Hor ikusten duzu adibide bat, ez? Nola bigarren zikloko irakasle taldea arloko hizkuntzaren inguruko hausnarketa bete-betean egia da ez dugula erantzunik, matematiketan hizkuntza nola landu behar den, bide bat egiten ari gara, baina hau benetan aberasgarria izan zen ziklo bezala eta irakasle bezala, besteak beste, kezka berdinak partekatzen ditugula ikusteko, taldeak ere babesa ematen du eta taldean bide bat edo aurkitzeko aukera ematen duelako. Eta banakako hausnarketak ere modu positibo batean bizi izan zuten eta saio aberasgarriak izan ziren. Igual bigarrena ikustetzakegu ez da, Gabrielena, ez dakit. Bai, bueno, bale, barkatu. Bueno, aurtengo ikasturterako, helburu berriak jarri ditugu, eta gure antolaketa edo egituran aldaketak egin ditugu. Ea, sartzen da. Bai. Ordura arte aurrezkuntza eta lehen hezkuntza zuzendaria nintzen, baina aurten berrikuntza pedagogiko arduraduna nahi, eta hizkuntza proiektuko arduraduna ere bai, ikastola eraldaketa prozesu potente batean murgilduta dagoelako, eta pertsona eredua definitu dugu, ezin nahi dugun pertsona hori lortzeko gure marko pedagogikoa, eraldaketaren marko pedagogikoa sortu dugu, eta horren barnean proiektu edo prototipo bat prestatzen ari gara datorren ikasturtean DBH-ko lehenengo maila eta bigarren mailan implementatzeko. Orduan, diseinu betean gaude eta proiektu horretan murgilduta nago buru belarri oraintxe bertan eta iruditzen zitzaigun berrikuntza proiektu batean hizkuntza proiektuak barnean egon behar zuela eta izan behar zuela berrikuntza horren ardatz. Orduan, bestela ere, gure sarea edo lan sarea berdintsua da, jarraitzen dugu lanean koordinatzaile taldearekin, zuzendari berria dugu, baina sartu dugu talde eragilean eta hizprogoko kideak berdinak gara. Eta, hori, aipatu dituedan eraldaketa prozesu honetan, ikusi dugu bidea, eragiten proiektu hau, bigarren hezkuntzan sartzen hasteko, aurre hezkuntza eta lehen hezkuntzan hasi gara zabaltzen, eta orain bigarren hezkuntzara goaz.
Eta, berdin, hizkuntzen trataera bateratua, elkarrekintzaren diseinua eta prestakuntza gogoetatsua jartzea. Iruditzen zaigu eraldaketarako irakaslearen eraldaketa eta barne eraldaketatik hasi behar dugula eta prestakuntza horrek eraldaketa bat suposatu behar duela. Orduan, hori da gure apostua. Eta, haur hezkuntza da lehen hezkuntzako ziklo bakoitzerako helburu berriak jarri ditugu eta ebaluazio tresnak eta garatzen jarraituko dugu eta sistematizazioan bidea egiten jarraituko dugu aurrerantzean ere. Eta labur lau titular, besteak beste prozesuaren garrantzia, emaitzak baino guretzako prozesuak hartu du garrantzia eta prozesuan jarraitzen dugu. Hezitzaileak hizkuntzen trataera bateratura hurbildu dituela eta hizkuntz proiektura ere hurbildu dituela. Elkarrekintza didaktikoaren potentzialitatea giltzarria da guretzako. Hausnarketa kolektiboek benetan balio dutela egiteko moduak hobetzeko eta elkarren arteko konfiantza giroan babesa sentitzeko. Eta azkenik egiturak berrasmatzeko beharra ere oso garbi ikusi dugu. Egitura vertikalak baino sare moduan edo antolatzeak benetan laguntzen duela proiektu bat edatzen. Hoize da, eskerrik asko. Eskerrik asko Edurne eta Leire, eskerrik asko. Aretora bera jarko gara berrez ere. Ez da munduan gerrari bauten, ni diplomazia lanak egiteko prest nago, hemen diplomazia ondiz izan behar baita denborarena, ez da? Galderarik, hausnarketarik, inguruan. Espaldi bada hemen txutziko dugu, nik nire oharrak hartzen ditut, baina egia esan. Nik galdetu nahi, deformazio profesionala izango da. Nola deitzen diozue, aurrez aurreko horri, kontra... Autokonfrontazioa. Autokonfrontazioa, ez? Beti iruditu izan zein niri, kamera bat arteko dagoenean, horre txikitu egiten gaituela, Orduan, ez da izan lako erosotasunez egiten den lan hori, ze egiten dugun hori grabatzen digutena eta gure burua ikusten dugunean hor baldintzatuta dago, ez? Ez gara berdin komunikatzen baldintza hori ez dagoenean edo badagoenean, ez? Orduan, pixkat kontestuan ere jarri behar dela hor grabatu dena eta hortik lortzen dena emaitza. Ez delako egoera erreal bat ere kamera baten horrez garelako irakaskuntzan edo ez denari gure gazteak, ez da? Normalean lasaiak, giro lasaiagoan eta etxekoagoan gaudelako eta ez inor begira daukagula, ez? Gu kontzienteago gara, irakasleok egia da, mugikor batekin grabatu genuen, ez pentsa sekulako kamera batek arre genuenik, ez mugikor batekin, eta nik nire saioa grabatu nuelarik, egia da, hor kontziente nintzela, Edurne kamera batekin zegoela, eta aurrak lehenbiziko 5 minututan ere bai, ondoren ez, ohiko jarrerak ikusten ziren, ohiko berbaldiak, alegia nahiko erreala da grabatzen dena. Ez nik grabatuta goren kalitatea hori kezka hori sortu zaidalako, ez zuen lanean, ez gero baloratzeko orduan ere badagoelako elementu bat, ez dena ohiko ez. Egia da, lehenengo momentuan baldintzatzen duela, baina gero, sartu egiten zara zure saioan, eta hainbeste gauza ditutzu, erabaki asko hartu ditutzu, helburu batzuk diseinatu ditutzu, estrategia batzuk pentsatu ditutzu, eta hortan murgildu egiten zara. Eta ateratzen dela ere, eta behar bada, gogoratzen duen ere autokonfrontazioa egin genuenean, eta ikasle batek, interbentzio bat egin zuen, eta esaten bat ditut, kamara egon izan ez baliz, beste zerbait erantzungo, nioke, segia da. Behar bada erregulatzen lagundu zidan momentu batean, bideoak. Baina, azkenean, autokonfrontazioaren helburua da gertatu dena ulertzea, ez da gehiago. Eta egoera horretan, zer gertatu den ulertu, eta, askotan ikusten dituzu, momentuan konturatu ez zinen gauza asko, bai? Eta gero, gertatu dena onartu eta ikusi ze aukera zeuden hor, bai? Eta behar bada hurrengo batean, ze beste estrategia erabili dezakedan, eta hori elkarrekin, ere bidelagunarekin, konpartitu nuen, eta, ongi, oso aberazgarria da, potentea da, biluztea da, baina zongi. Eta gu ere ikasten ari garela, esan nahi dut.
orain dela 2 urte hasi ginen, eta ibilbide luzeagoa daukaten beste pertsona batzuk daude, eta gore haien gandik ikasten ari garela, eta probatzen, eta batzuk aberasgarriagoak izan dira beste batzuk baina, lan hildo bezala interesgarria iruditu zaigu. Gure ero, Durrena Paula Zara eta Neiro Bani, estimatu dago.